Ikusten duzuenez lagunok gaur areatza gainezka dago, batzuk patata tortilla lehiaketarako prestatzen ari diren bitartean, beste asko udaleko musika bandaren kontzertuaz gozatzen ari dira. Inigo, earki zaude hemen, tortilla prestatzen ari zaren bitartean, musika banda entzuten. Hombre, eta honek tortilla bera pentsen dago, plip, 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 honek bauke musiki, eh? Honek ere badauka musika. Azken, dana da musiki eta jatekuan arteko hori loturi, eh? Eta hortxe lortzen da tortillan energisi. Inaiz irabazi aldezuet? Beti. Beti irabazi dezute, zure txian izangoa. Amuman etxin beti irabazten da. Hori etxe guztietan gertatzen da, eh? Ba, bai, egunero etotzen naz, euririk ez badu egiten edoran, bai, gustora, bai. Musika herriko ja delako ezaguna eta, bueno, gehienetan igual alaia eta... Ni naz fruizkoa. Etxetik etorten naz da esaten dut, ba, gaur haber zer joko deuen bandak. Atxo, joseuen, bai, haren egun gehiago guzti daten atxo baino. Egunero, errepertorio ezberdin eskaintzen duzu egainera. Bai, bai, ezberdina, bai. Egunero, repertorio ezberdina. Hoi lan asko da, musika asko, eh? Eneko, azte trompoi puska dukazun hemen. Bai, gaina, hau da, trompoi bajua da, orduan bestiekin konparauta handiago da. Eta, bueno, nota... Beiko partian, tromboiaren registruan, ba, beiko partiako dago inda, gehien bat. Areatza bakarrik ez ikusten duzuen Santiago Plaza ere gainezka dago eguneroko bertso saioa entzuteko. Hemen hau kuadrilla batekin pentsatzen zula hemen Santiagoko plazan bilbainadak zaudela. Bai, isa, bai, pentsatzen ginoan bai ez, baina, bueno, bersolari xabe gustatzen jaku, oseak... Urtero etortzen gara eta urten bai. Eta egunero edo badakizu egunero daudela hemen? Ba, urten lehenengoz da, baina urtero ba, lau edo bost aldiz bai, etortzen gara. Aitor gaur holtza gainean, bertsolari gazte-gaztiak. Bai, Santutxuko bertsoskolako kidegan aldetik aukeroi eman digu eta bueno, aukeroi aprobetsatzen saiatuko gara. Gu gusturago etortzen gara, bertsoen katedralera. Ibon. Gernikarra, alegia, bizkaitar bakarra gaur hemen holtza gainean. Bai, kurioso da, ezta? Bilbon da bizkaitar bakarra, baina bueno, defendatuko dugu, ezta? Nik ez dakit ajearekin ebertsoak ondo ulertzen ote diren, ala beste interpretazio bat ematen diegun. Bueno, gero esango txut, ez dakit. Aje pixka bat bai. Bai, pixka dai, pixka dai. Den ordua dela eta egia da asko ajez etortzen direla zok bertxotan ikustera, ez dakit nola ulertuko ote dituzten bertxuak. Ondo edo erabat bueno. Alrebes? Bertso txarrak antatze bali ditugu, ulertzea beste modu batea, eta hona bali madia, ordoan ondo ulertzea, eta listo. Gaztia daude gaur holtza gainean, indartxu bai. Datoz gaztiak, eh? Bai, jolin, hori da posgarri, gazteak aurrera. Gaztiak bertsoak entzun nahi ditu.